Hau angelu barruen da, eta, bueno, nire lehengusu eta lehengusuñan oihuna, eta elkarrizketa bat ingo dugu. Zer dela eta joan zinen Argentinara? Han bizimodu hobi izaten deko guztian. Nola esan nahi zuten diru eixe uken zela eta hobeto bizitzen zela eta hola, baina niretzako ez zuen hala resultatu. Horrengatik berriz bueltan etorri nintzen. No, 13 urte pasata, Hango lanik txarrenian aritu nintzen. Hango lanik txarrena da, behiei esnia kentzia. Goizik 3 urte jeki, zaldien gaine jarri eta benga behian bila. Eju batzuk ginez aurrien ekarri, egio hiri esnia kendu. Korralia sartu, hanka lotu, sokorrare benumia besuei lotu, eta benga. Esnia kendu. Arratsalde beste saioa, euski beruan igual, eta benga, hana hitz egina. Bidaia egin zenuenean? Hemendik abiatu nintzen 17 urtekin. Ni joan barkuan. Eta Brasilen gelditu zenean, ehunian, 18 urte kunplitu ditu. Brasilen geldi zegoela portu bat. Bai. Atxa eta ama eta 7 senide utzita. Eta atxona ere bai, aski gizon ona. Penik handiena ere eman zien. Etxetik ateratzen. Atxonak. Zenuen? Ah, erdara egiten zen, erdara. Hemen bezala iguala ez da, baina entenditzen da. Hemen esaten da, bete, han andate. Hola, egiten zio. Moldatu al zinen? Bai. Han erdara egiten da, eta ez. Bi hitz ezin die esan. Coger. Zergatik guk poliziak gaituzko, detenitu seguru. Akaso ez zuen. Hitz itxusia delako, zaharrako. Coger. Coger, hartu da. Eta nola esaten duen hartu? Agarrar. Agarrar. Hoi da, agarrar. Eta bestia? Bai, bestia zen, no. Kontxa ezin da. Baino garritan, peitxotan han egiten du bero handia. Han garri oso berudia. Hotzik handienak, junio, julio eta agosto. Nola? Jantzi. Pues, ageri egin ta joteko eta hola feina zindak emateko eta hola pues, janzten ginen, bota akordeonatuak, Akordeoia bezala duten manga hau. Eta gio, galtzak lasai zegoela lasaiak. Liga bezala lasai zitzianak. Edia oso komoduak abere gaini joteko. Faja, gio, beste zinturoi bat, orgullosua, ala jakinta jartzen genuen gaintik, eta bueno, sombrerua eta halaxe. Den, oiga, echame otro churrasco. Eta puxka bat esan nahi du. Orduan, puxka bertsionak, aparkata gaini kutxilua garbitu, kutxilu grasik edo, ura sartu, venga, ahí lo tiene. Bi pezeta jarri nituen hango peso bat eusteko. Gero etortzekun, hango 15 peso, 60 zentimo, hemengo pezeta bat eusteko. Oh. Al duzu? Eh? Abestirik ezagutzen al duzu? Hango abestirik. Ez. Baizik hango dantza zapateko bat pixka entzun, eta baten ez dakit bertsoa bota, eta bat akordatzen naz. Agranjuna, dijo la vieja Rufina, y le puso huevo al gallo, creyendo que era gallina. ¿Cómo estaría de chocha doña Rufina? Burutik nola duzu doña Rufina? ¿Cómo estaría de chocha doña Rufina? Oilua zelako jarri arrotza jartzen. Angel, nik goatzen naz, zuk ez zenun, oan dela 2 urte guri kontatua, eh? Bigotikin edo argazki bat etetzi zuten. Bai. Bertso bat bidali hemendik. Bai, Bai, eh? Bai. Eta orain zenbat urte Atxak bidali zituen. Aitak bidali zituen zuri, hola, bigotikin eta zeak altza Bai, hori dala zen. Orduan bertso hola da. Lehengo antzikan ez daukakela, jendiak hala diote, izan ere hala jantzita jago, galtza handi eta bigote. Era hortako jantziarekin hemen ikusten baiaute, alprojaren bat haizelakuan kartzelan sartuko haute.